Kaixo gazteok, gaur Fernando Morillo Granderi buruz egingo dugu elkarrizketa bat, eta etorri da gaur Arrigorriagako institutera, bigarren unibertsitateko mailakoei bere liburuetaz eta literaturaz hitz egitera, eta hasiko gara. Noiz hasi zinen literatura munduan eta zergatik etetzen zuen hori? Noiz hasi nintzen egia esan, nik uste jaio nintzenetik ditula historiak buruan, baina gero idazten hasi, pentsatzen den nahiko ohiko bidea, maiten bindu nintzenean, mailu 14 urterekin, barru hori atera behar, eta horra zen nintzen poesiatxo batzuk idazten, gero bere alaia konturatu nintzen, behar nula, eta jaitu itxoak, urteak pasatu dituen niretzat idazten, eta gero alako batek, norbaitek irakurri, gustatu, beste norbaitek, eta konturatzerako, esan asmorik, bat ikustatu beste bat, azkenean, ikuian, eta idazleak. Hasi zinenetik ona, nola aldatu da zure bizitza? Nire buruak berdin jarraitzen du, beti neukan burua txoniz beteta, eta beti neukan historioak orduan, aldatu da, ikaragarrizko idazteak ematen dit askatasuna nik nahi deten gaiaren inguruan idazteko. Niretzat hori ikaragarria da, ze nik lan arrunt askotan eziko nuke burua juten zait, orduan ezin dut hemen egon, aldiz idazten, bai, juten zait, baina lanean ari nahiz, orduan ondo. Eta nire bizitza aldatu da, ederra izaten dazuk, benetan zerbait gustoko dezunean eta horretan aritu ahal izateko. Aldatu baino gehiago beti bezain ameslari jarraitzen den, baina jarraitu dezaket. Amets egiten ertzatuak gona da. Idatze egin arret eta bizitza aldatu da, guztara bizitzen zen. Zein izan zen zure lehenko liburua? Nire liburua, argitaratua, esango nuke, biziko argitaratu zen ipuitxo bat, eta lehen liburua izan zen, 15 urteko, neska batek bere diarioa edo egunerokoa idazten du. Beti nengoen mundu ulertu nahien da niretzat mundu misterio itxosan deskena. Adibidez, eta orduan saiatu nintzen neska batek buruan sartzen eta pentsatzen ea, zer egitzake eta egin duen neska batek diarioa saiatu nintzen egiten. Eta hau egiterakoan nola sentitu zinen edo zertan inspiratu zinen? Nire inspirazioa beti da, nola beti nabilen askotan esaten dut, ni mundu errealean horma guztien eta poste guztien kontra jotzen dut, beti nago gora begira, baina historio mundua beti nabil nahi gabe ere jendea ezagutzen detenean bere barruan begiratzen, animaliak, zuhaitzak, eta inspiratzen naiz beti ikusten dituan horietan, eta oso sentitu nintzen, argitaratu zen. Askotan nintzen zure izena literatura munduan eta idazle bikaina izateaz gain, bai editoren lanetan eta liburu saioa eta badakigu gainera argitaletxe berri bat eman zioen hasiera, Mantzanion, eta nola sentitu zinen esperientzia hau? Bizpailu urte hauetan. Niretzat oso importante izan da, idazle zarenean gauza batzuk ikasten dituzu. Baina editore zarenean beste batzuk ikasi behar dituzu liburuen inguruan. Orduan askoz gehiago erakutsi dit, liburuak dira nire txikitsuak, nire umetxoak balira bezala. Orduan lehen ezagutzen du nire txikitsuak zati bat, idazten nuen eta gero ikusten nuen ateratzen zela. Prozesu osoaz oso beto ezagutzen den, eta hori aukera dauken gaian, nire txiki horien gaian gauza gehiago asmatzeko. Zer lehenok beste batzuk egiten zuten, orain beti pentsatzen zer egiten daiteke, hau bihurtu daiteke bai. Eta probatzen badego, orain asko zurbilako da, prozesu horretan nagoelako, orduan oso importantea izan. Eta zergatik erabili zenuen argitaletxea sortzen da? Alde batetik hori izan detena, beti idazle asko geukagu amets hori, zeure txikiak hobeto kontrolatzeko, ezagutzeko, eta batzutan gauza diferenteak egin dituzulako eta bai, eta askotan ezin dezulako, zuke idazten testu bat, egual ezaten diozu editoriari, baina nuke hau, ezin da, eta hau ezin da, eta kasu honetan aukera daukazu, esperimentu askoz gehiago egiteko, eta hori probatu nahi du, eta horretan nabil, eta gero oso guztu da. Eta
Hau da, garrantzi handia eman gazaio lan hori editorea esateari edo gara. Bai, jakina, liburu bat idaztetik kalera ateratzeko esku asko hartu behar dute hor parte eta orduan bakoitzak jakina. Batzutan liburuaren originala editoreak hartu eta aldatu behar du desente. Bakoitzak bere partea dauka. Igual idazleak ditzake gauza batzuk oso garbi, baina editorea nolabait da galba edo filtro moduko bat esateko, liburu asko landuta gero, ikusi dezake liburu honetan autogu oso ondo dago, igual hobetu daiteke oso lan garrantzitsua da. Eta adibidez, zergatik egiten dituzu gaztentzako liburuak eta helduentzat? Egiten dut bereziki gazteentzat, ze liburu asko ditut. Eta niretzat pentsatzen dut nire gazte garaia, baina izan zabet historioz beteta ditut garaia egiteko gauza hile bat kontatzeko, eta gaina niretzat gazte burua oso interesantea da, ze idazle batek kontatzen duen berdin ezertaz hitz egiten duen, beti konflikto bat kontatu behar dezu. Eta gazte garaian konflikto asko da. Ni gazte ditzeke, nirabe aurretik, nirabe izatera, eta gero pixka bat gehiago, konfliktoz beterik dokamundua. Saltxa asko, lan egingo dut, ikasi egingo dut, lagun batzukin benetako igual azerrean dizerioak, neskak, mutilak eta sentimentuak, nahasi eta zekizea, orduan, horapik joan guztiak, oso gogorrak pertsonan entzat. Eta horietako asko lehenbizikoz ikusten ditugu gaztetan. Orduan niretzat da, ikaragarrezko. Edo, baita, amets egiteko aukera. Gazteek beti daukate. Amets kilo bat, hau egin ere beste. Askotan egitzeak erroilu egiten dira. Hau ezin da, eta tristetu egiten gara askotan. Gaztek amets egiten dute eta amets egin behar dute. Orduinek historioak kontatzakoak libreak honez. Amets gehiago sortu ditzake. Ba, esan da dena eta eskerrik asko.